Arratsaldeon ikusle, zer moduz, ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainako 20, astelena, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. Osasuna lehenengo mailan egonen da datorren denboraldian. Sakabanak eta zigor gehigarria dela gogorarazi dute Iruñan. Nafarroako gobernuak lan eskaintza publikoa proposatu du. Euskara Bideak 300.000 euro bideratuko ditu 2016an toki erakundeetan euskararen erabilera sustatzeko. Hipoteka kaltetutakoen plataformaren arabera, 1,53 etxegabetze egiten dira Nafarroan egunero. Migratzaileen eta errefuxiatuen eskubideen aldeko manifestazioa izanen da gaur Iruñan. Herri Sanferminek aurrera jarraituko dute, oraindik udalaren erantzunik jaso ez badute ere. Eltuli izanen da txupinazoa jaurtiko duena. Jon Barberenak irabazi du Iruña hiria poesia lehiaketa. Astelehen honetako albisteekin hasteko, Osasunak lehenengo mailara igotzea lortu du, Gironari igoera playoffetako kanporaketan irabazi ostean. Ospakizun bete-betean aritu dira asteburuan zehar, jokalariak naiz zaleak ere. Osasunak lehen mailara igotzea lortu du Gironari igoera playoffetako kanporaketa irabazita. Gorritxoek BBVA ligan izango dira datorren denboraldian. Itzulerako partida 0-1 amaitu zen, eta joanekoa Osasunak 2-1 irabazi zuenez, igoera lortu du talde nafarrak. Lehen zatia parekatua eta abagune gutxikoa izan zen. Girona hobeto zelairatu zen, baina ez zuen Nauzetek defendatutako ate aurrean abagune argirik sortu. Osasuna sendo mantendu zen defentsako lanean eta erasoan ezer gutxi egin zuen arren, ez zuen estutasuni pasa lehen 45 minutuetan. Merinok buruz egin zuen errematea izan zen gorritxoek eduki zuten abagune onena. Bigarren zatiari ondo ekin zion Osasunak, Girona baino hobeto zelairatu zen Montilibiko berdegunera, eta 48. minutuan huts eta batekoa sartu zuen talde gorritxoak. Kenan Kodro izan zen golegilea. Gironak gola sartu zuen, baina epaileak baliorik gabe utzi zuen errematatzailea jokoz kanpo egon zelako. Azken minutuetan Gironak ez zuen abagune argirik sortu, baina urduritasuna nabarmena izan zen. Epaileak Enrique Martín Monreal entrenatzailea kanporatu zuen 86. minutuan, eta hurrengo minutuan Lejeune Gironako jokalaria ere kanporatua izan zen. Osasunak ondo eutsi zion aurrekariaren erasoei, garaipenak ez zion ihes egin eta azkenean lehen mailara igo da. Zorionak beraz Osasunari hemendik. Eta besta eta ospakizun hauek alde batera utzita, bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera. Salbuespen neurriek Europako legedia urratzen dutela gogorarazi dute Sarek eta Etxeratek stop dispertsioa lelopean atzo Iruñan egindako manifestazioan. Sare presoen eskubideak defendatzen duen plataformak behingoz dispertsioarekin amaitzeko eta aurreko gobernuek abiatutako salbuespen lege guztiak indargabetzeko eskatu dio ekainaren 26ko hauteskunden ostean eratuko den Espainiako gobernuari. Horrela eskatu dute Iruñan bertan deitutako manifestazio batean. Horren hasieran Aitor Etxeberria eta Ainhoa Azkarate ordezkariek adierazpenak egin dituzte eta euskal presoek eta euren familiek bizitzen duten egoera larria salatu dute. Horrez gain Nafarroako herritarrei giza eskubideen trenera igotzeko eskatu diete eta aktibo bihur daitezen pertsona horiek euren giza eskubidetan pairatzen duten urratzearekin amaitzeko. Bertan gogorarazi dutenez, etak duela 5 urte utzi zion borroka armatua erabiltzari eta hala ere gatazkari irtenbidea topatzeko urratsik ez da eman. Aitzitik Espainiako estatuak balizko bide guztia blokeatu dituela salatu dute. Manifestazioa abiatu duen pankartan Stop dispertsioa, Derechos Humanos Resolución Paz leloa zegoen jarrita eta eguerdian autobus geltoki zaharrean hasi, Iruñeko erdigunetik ibili eta Askatasun plazan bukatu da. Manifestazioan Bakartxo Ruiz EH Bilduk Nafarroan kongresurako duen zerrendaburu izan da, baita Sabino Kuadra EH Bilduko diputatu ohia eta Txelui Moreno Nafarroan sortuk duen bozeramailea ere. Nafarroako gobernuak 298 postuko lan eskaintza publikoa proposatu du. Osasun biderako 182 lanpostu, administrazio nukleorako 100 eta osasun publikoaren eta lan instituturako 6.
Nafarroako gobernuak beste lan eskaintza publiko baterako proposamena egin dio funtzio publikoko mahai orokorrari. Oraingo honetan guztira 288 lanpostuko eskaintza jarri du mahai gainean foru exekutiboak 2016rako. Osasun biderako 192, administrazio nukleorako 100 eta osasun publikoaren eta lan instituturako 6. Aurrera egingo balu, otsailean onartu zen beste lan eskaintzari gehituko litzaioke honako hezkuntzarako 200 postu eskainiko zituzten ordukoan eta larunbat honetan bertan egin dute lehen azterketa. Maria Jose Beamon, Nafarroako gobernuko lehendakaritzarako funtzio publikoko barneko eta justiziarako kontseilariak eman du lan eskaintza publikoaren berri hedabideen aurrean. Horren hitzetan, enplegu publikoa sortzea eta enpleguaren behin-behinekotasuna murrizta da foru gobernuaren helburua. Kontseilariaren arabera espalditik ari da foru gobernua LEP berria ateratzeko lanean, baina orain arte ezin izan du aurkeztu estatuko abokatutzak suhiltzaileen lan eskaintzaren kontra 2015an jarritako helegitea epaiak artxibatzea erabaki duen arte. Kontseilariak esan duenez, estatuko aurrekontu orokorren legeak ezarritako araudiaren arabera mugatutako lan eskaintza da. Funtzio publikoaren mahai orokorrari aurkeztuta Nafarroako gobernuak epe jakin bat du proposamena onartzeko. Ondoren Euskara Bideak lanpostu bakoitzari dagokion hizkuntza eskakizunaren txostena prestatu beharko du eta Ogasun Sailak gastu konpromisoen agiria onartuko du. Horiek guztiak egindakoan 3 urteko epea izango du foru gobernuak aukeraketa prozesu osoa burutzeko. Euskara Bideak laguntzen deialdi bat abian jarri du 2016an toki erakundeek euskararen erabilera naiz presentzia sustatuko duten jarduerak finantzatzeko. Euskara Bideak laguntzen deialdi bat abian jarri du 2016an toki erakundeek euskararen erabilera naiz presentzia sustatuko duten jarduerak finantzatzeko. 300.000 euro guztira laguntzen zenbatekoa 100% igo da 2015arekin alderatuz. 157.000 euro bideratu baitziren iaz. Deialdiaren oinarriak pasaren ostiralean argitaratu ziren Nafarroako aldizkari ofizialean eta laguntzak eskatzeko epea irailaren 8ean amaituko da. Laguntzak telematikoki aurkeztuko dira irubebikoitza.navarra.es webguneko zerbitzuen katalogoko fitxaren bidez. Berrikuntza modura aurten euskarako zerbitzu tekniko berriak sortzeko laguntzak sartu dira, berariazko langileak kontratatuz. Modalitate horretarako 23.000 euro bideratuko dituzte. Diru laguntza horiek eskuratu ahalko dituzte honako hauek sustatzeko programak onartzen eta garatzen dituzten toki erakundeek. Euskararen erabilera eta presentzia, bai eta udal esparruan hizkuntza horrekiko sentsibilitate soziala ere. Laguntzaren zenbatekoa onartutako aurrekontuaren 20% izango da gehienez. Bertze kontu bat, hipoteka kaltetutakoen plataformak jakinarazi duenez, Nafarroan egunero 1,53 etxegabetze ematen dira. Hipoteka edo alokairu ordaintzeko ezintasunagatik 1,53 etxegabetze ematen dira egunero Nafarroan. Hipoteka kaltetutakoen plataformako Jesus Torresek eman du datua eta etxe bizitza publikoen gabeziarekin lotu ditu kaleratzeak. Torresen arabera 2015an 427 salaketa jarri ziren Nafarroan. Hipoteka kaltetutakoen plataformen bilkura egin da asteburuan Iruñan eta hura aurkezteko ekitaldean azaldu ditu datuok. Bertan izan dira besteak beste Joseba Siron alkatea eta zenbait zinegotzi plataformako kideekin batera. Kataluniako parlamentuak duela hilabete batzuk onartutako etxegabetzen aurkako legea defendatzeko baliatu du ekitaldia Espainiako estatuko plataformen eledun Carlos Maciasek. Konstituzio auzitegiak bertan bera utzi zuen lege hura, PPek helegitea jarri eta gero. Horrez gain gogorarazi du lege horrek milaka etxegabetze geldiarazi zituela eta 32.000 familiari energia baliabideak ez moztea lortu zuela. Amaitzeko Asironek azaldu du etxe bizitza duina izateko eskubidearen urratzea azken hamarkadetako arazo soziala handiena dela eta etxegabetzen aurkako plataformei babesa adierazi die. Migratzaile eta errefuxiatuen eskubideen aldeko manifestazioa antolatu du Iruña Harrera Hiria ekimen herritarrak. Manifestazioak gaur izanen da arratsaldeko 7:00 Merindade plazatik. Europako Batasuneko mugetan milioika pertsona blokeatuta eta oso egoera larrian daudela salatzeko asmoarekin ekimen ezberdinak antolatzen ibili da Iruña Harrera Hiria eta Greziara joanen den karabana horietako nagusia izanen da, baina astelehen honetan motorrak berotzeko aukera ere izanen da deitu duten manifestazioarekin. Gaur egun Europako Batasunak ez die irtenbide humanitariorik eskaintzen bidean dauden pertsonei Iruña Harrera Hiriaren arabera.
Horren ordez, oztopo eta traba asko jartzen dizkietela salatu dute legeak, poliziak eta militarrak. Iruña Harrera hiriak honako aldarrikapenak egin ditu, Europako Batasuneko mugak lehenbailen irekitzea, herrialde bakoitzak migratzaileak aterpetzeko hartu dituen konpromiso urriak betetzea, eta hirugarren herrialde batzuekin, Maroko eta Turkiarekin adibidez, egin berri dituen itun lotsagarriak bertan bera uztea. Azkenik, atzerritartasun legeak bertan bera uztea exigitzen dute xenofoboak eta arrazistak direlako. Herri Sanferminek aurrera jarraituko dute, oraindik udalaren erantzunik jaso ez badute ere. UPN-eren garaikoak diren jarrera kazikeak lekuz kanpo daude Herri Sanferminak plataformaren aburuz. Lau indarren udalari zuzendu zaio zuzenean, udaletxe plazan larunbatean egindako prentsaurrekoaren bidez. Izan ere, Iruñeko herri eragile asko bere gain hartzen dituen taldeak eta udalak ez dute adostasunik erdietsi. Plazan esleipena egiteko modua eta ordutegiak dira gatazka iturri nagusi. Udal gobernuko lau alderdiek erraztasun gutxi eman dituztela uste dute plataformako kideek, eta hori jai eremuan eraldaketa sozialari ematen dioten garrantziaren parekoa da. Herri Sanfermina plataformako eragilek salatu dutenez, udalak ez ditu subjektu legitimo gisa aintzat hartu. Bi salaketa nagusi izan dituzte. Batetik, espazioak lehiaketa publiko baten bidez egitea, Sanferminetako mailan egon direnekin erabakiaren inguruan galdetu gabe. Bestetik, udalak ezarritako ordutegia beteko dituzte, beraiek ere egokienak direla baiteritzote. Nolanahi ere, instituzioek trabak jarri dizkietela uste dute. Herri Sanfermina plataformak esan du ez duela ulertzen aldaketaren alderdiek hainbeste traba jarri izana. Desadostasun, Herri Sanfermina plataformak aurrera segituko du. Eltuli izanen da urtengo Sanferminetako txupinazoa jaurtiko duena. Entzierroa korritu aurretik kantatzen den abestiaren sortzailea da. Uztailaren 6an txupinazoan nor jaurtiko duen erabaki dute hiru indarrek. Eltuli izanen da su emanen diona koeteari. Hala erabaki dute 3.960 bozek. 6 aukeren artean Jesus Ilundainek lortu ditu botoen 40,3. Jesus Ilundai, Eltuli, 1991an jaio zen Jarauta kalean. Los Bronce Peñako kidea da eta presidente ere izandakoa. Sanfermin zale amorratua da eta modu aktiboan hartzen du parte ekimen desberdinetan. Ezagunenetako agian, entzierroak korritu aurreko kantuaren sortzaile izan dela. Eta astelehen honetako albisteekin bukatzeko Jon Barberenak irabazi du Iruña hiria poesia lehiaketa. Jon Barberena baztandarrak irabazi du aurtengo Iruña hiria poesia lehiaketako lehen saria, Alzheimerraren eta heriotzaren inguruko malatsa lanari esker. Iruñako udalak eta Nafarra Ateneoak elkarlanean sustatutako sarik eta medio 3.000 euroko diru saria jasoko du. Gorputz heziketan eta gizarte antropologian lizentziatua da Barberena eta Euskal Filologiako irakasle lanetan dabil orain. Bertsolaria ere bada 2007an eta 2008an Nafarroako txapeldun orde geratu egin zen. Literatura lanei dagokionez, bertso paperak irabazi zituen 2004an eta 2005an eta poesia atala 2011an eta 2015an. Gaztelaniazko modalitatean Tomas Hernandezek lortu du garaipena El corazón de pájara lanarekin. Eta hoxe izan da dena gaurkoz, mila esker zuen arretagatik eta astelen ona izan. Orain beti bezala Iruñerritik mundura begira jarriko gara nazioarteko albisten berri izateko. Eta horren ondotik eguraldiaren iragarpena izan duzue. Eta guk hitzordua bihar arratsaldeko 3:00 antzinera. Aio, bihar arte.
Eguzkitsu gaurko eguna Iruña inguruetan tarteka goio-dei batzuen presentziarekin. Arratsaldean haizea iparraldetik finkatuko da eta tenperatura maximoak nabarmen igoko dira 23 graduetaraino. Eguzkitsu baztanaldean ere, baina goio-dei batzuekin. Arratsaldean haizea iparraldetik finkatu eta indartu egingo da eta tenperatura maximoak nahiko igoko dira 21 graduetaraino. Nafarroari begiratuz, eguzkiarekin eta temperaturaren igoerarekin dator astelena, tarteka goio-dei fin batzuk sartuko diren arren eguzkia nagusi, temperatura 20 graduetatik gora zonalde guztietan erras. Asteartean temperaturak igotzen jarraituko du eta bero egingo du. Haizea ekialdetik sartuko da, baina hego ukituarekin, giroa oraindik gehiago berotuz. Toki askotan, Iruñan, Baztanen, Lizarran eta Tuteran esaterako 30 graduetara iritsiko gara eta gainditu ere bai. Asteazkenean temperatura oso altuak, hego ekialdeko haizea dela eta barnealdean temperatura maximoak 30 graduetatik gora igoko dira, egunaren zati gehienetan eguzkia gailenduko bada ere, goizaldean eta arratsalde gau partean, bero hodeiak garatu eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Iruñan La Cabaña Desguaceak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña Desguacean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera, Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.